9 urtea daramazkit, eta San Miguelez gain klaseak, seminaioa, gu hemen bizi gara, eta orduan Samartze bilakatu da espiritualidade etxea, eta baita ere pastoral etxea. Zenbait ikastola, institutu, etortzen dira honut, hemen dagoelako gune historikoa, orain ere afizio nagusia da, desbrozadora. Fedea berez da esperientzia ba. Orduan ez da salsa bat daukazula buruan, garbi ikusi nuen nire bokazioa zela jendearekin egotea eta jendeari laguntzea. Azuk esaten badiozu, Elizari apez bokazioa duzula, lehendabizi hori egin behar da aztertu. Hor, ikusi behar zaituzte zutzerala normala. Nere kezka da nola jendeak manipulatua den, erronka gaur dela jendeak pensatu dezala. Kristau elkarte bat ezpada benetan elkartasuna, ez dauka edertasunik. Don Fernandok esan zidan, Mikel, tienes que ir a Roma, eta nik esan nion, Don Fernando, imposible. Zeba? Acabo de sembrar las patatas. Eskatzen dio. Ba, gaurkoan ikusten duzuen bezala, hor ezakit ikusten duzuen, baina San Miguel de Aralar jartzen dugu. Aralarreko bidea hortik dago, Uharteko bidea. Eta orain momentu honetan hemen eskubira hartuta, monastegi batera iritsi gara, Uharteko Samartze monastegira. Eta hemen hitzordua egin dugu Mikel Garziandiarekin. Da, San Miguelgo kapeiaua eta Samartzen ere hemen bertan egoten da bera. Beraz, beraien bilanoa eta... Ez, beraien bilanoa ez, beraiek datoz nire bila. Ikusi? Ikusi? Hau itxura, apezak eta mandarraia jarria, eta saskiare bai. Egunon, pareja? Egunon, Anabel! Ez gaituzu harrapatu. Baina, ze itxura? Horrela ez zaituzte etxegula ikusi? Etxean, etxeen bezala. Egunon, Mikel, egunon. Antonio. Nik Mikelekin hitzordua ginen nuela, baina zure hemen zaude. Biekin egingo dugu gaur sukaldatze lana edo zer? Bai, mesedez, ni pintxe bezala oso ona naiz. Bai. Eta txef bezala bera ordea oso ona. Zu txef eta bera pintxe eta ni? Ni saltxan. Gonbidatzen zaituztegu bazkaltzera. Bale, bueno, ba hori gina dago. Oso Eta ondo. saskiekin zerbait jasotzeko asmotan edo? Nik letxuak. Bale. Marrubi batzuk gero posetako eta baita ere arrautzak. Marruiak eta arrautzak, bale. Eta zu letxua, bueno, ba lagunduko izuet? Zuek esanen diazue? Goazen. Venga, goazen. Marrubia! Batzuk dira manditzak ez dugu abasto ematen batzutan. Orduan zertarako merkatura joan, merkatua hemen dugunez. Saski ederra, Bida ze politxa. Bueno, menu vegetarianoa ja badaukagu. Eskatu diegu gure olioei gaur lan egiteko. Rapatu du olioa bere lanean. Puntual egin dituzte, 4 badire, oso ongi. Iruñako umeak etortzen dire eta galdetzen digute aber olioek hartzairik behar duten. Eta bere kabuz etortzen dire makilekin eta baloiekin eta... Iruñako umeak ez dakite olioen kontu? Lehendabiziko mendeko zilare bat, berrera bilia, etxe bateko kornisagoiko eskina, eta honek zituen 8-10 metroko luzera. Monumento nazional dago, Orduan lan egin dugu orain? Zerbaiten esperantzan gaude, bai. Zu gehiena, txef. Zuk eta biok hitz egingo dugu. Bai, hori ongi baten zaigu, Mikel. Bueno, bikote, erakutsi didazue kanpoaldea, baina barrualdea ere, Samartze ederra, Eta sukalde hau, enuen espero? Talde asko etortzen dire, baina gaur daukagun suertea da ez dago inolako talderik eta gaur sukaldatuko dugu guretzako. Bale, ba, guretzako. Esan didazu Jose Antonio jarri behar dugula txef, eta guk zer egin behar dugu, zuk zer egin behar duzu? Ba, orain prestatuko dugu salsa bat, ensala bat egin behar dugu. Oizko gauzakin, arrautza eosia, patate osia, letxua eta gero berezia gauza berezia bezala, salsa. Salsa. Hori, egiten dugun salsa. Mikelek aipatu zidan, salsa Samartze. Ospetxo egin behar dugu. Da berezia zen, ni ibili behinez leku desberdinetan Indian barna, Japonian barna baita ere, eta hola ikasten joan naiz gauzak ez, Italian barna, eta hola leku horietan. Bai. Eta holako... Eta zein duzu, denen arteko zerbait? Tak. Hemendik hartu eta
Bueno, holaxe. Bueno, gaur probatuko dugu salsa zamartze, bai? Saltsa hori. Vale? Fusioa, cocina de fusiones. Eta zuk egin behar duzu, Mikel? Zerbait ere egin beharko duzu, pintxelana? Gozi ditugu ja, Bai. lau arrautzak, gure olioik Hori da. kendutakoak, patata berri batzuk ere. Egosiak. Jose Antonek egiten du zaila eta nik erraxa. Vale. Eta horrela hitz Eta nik egiteko errezagoa oraindik, deus ere. Zu galdetu. Vale, nik galdetuko dizu, eta hoxe. Bueno, zuek hasi nahi duzuenean, Bai da. eta ni ere hasiko naiz, bale? Oso. Bueno, Mikel, zamartzera etorri gara, baina zu zamartzen bakarrik ez. San Miguelen ere bertan kapella guazara, ezta? Bai. 9 urte ja daramazkit, eta San Miguelez gain, orain zenbait pezek eramaten dugu ekipo batean Sakanako 9 parrokia, Bai. gero baita ere klaseak, seminarioan, teologia institutuan. Klaseak, irakasle ere bazara. Bai, nik nire garaian, ohiko estudioak egin ditun gaztetan filosofia, maixoan nintzen, Bai, filosofiakoa. Gero, apestean, obispak esan zidan, estudio arrunteaz gain, nahi zuela ni joatea Erromara. Ara? Tan lizentzia bat, tesi bat, eta orain patatak eskuan ditudanik gogoratzen dut anekdota. Don Fernandok esan zidan, Mikel, tienes que ir a Roma, eta nik esan nion, Don Fernando, imposible. Ze ba? Acabo de sembrar las patatas. Esan zenio. Osea, que baratza ere zure pasio bat da, orduan. Esan zenion, baina hala ere, daukazu obispoari obeditu beharra, bai, joango naiz Erromara, baina patata berriak beste bate jango ditu, nik ere indakoak, bai. Eta orduan, joan zinen Erromara, Bai. eta? Han lizentzia bat egin nuen, 2 Bai. urtez, 97-ra, Bai. eta gero ja, esan zidan baita ere, jake lizentziatura egin nuen, tesi doktorala egiteko Erroman. Baina, baita ere etorri nintzen Iruñera eraberean, eta 6 urtez egondu nintzen han hemenka Erromara joan ez etorriaz, eta bide nabar doktoradua egin nuen. Ara. Orain gure lana, apez bezala, izaten da, normalean jendeari saiatu laguntzen, benetan gure mundu honetan izan dadin kritikoa. Eta fededun izatea ez da pensamentu alde batera uztea, baizik eta gu daukagun esperientzia hori, maitasunaren jaungoikoaren esperientziaz, gu konbentzituak gaude hori lagungarria dela mundua aldatzeko. Eta gure lana izaten da familiekin, umeekin, zamartzen ere nerabeekin, adoleszenteekin egiten ditugu hemen bilkurak hilabetero. Eta orduan, saiatzen ari gera, nolabait giro alternatibo bat ematen, ez? Zentzu horretan guk ikusten dugu garai hau politia dela, Elizaneko hori instituzio garai batean erdi-erdian zegoena, orain baztartua dago, baina baztartze horrek baditu oso alde honak. Gu suposatzen dugu benetan, beste mundu bat, beste ikuspegi bat, eta askatasun osoz, eta nahi diogu munduari hau eskaini hori da horrein. Deitu nizunean, Mikel, elkarrezketa egiteko, eta ia presten den gure programan saio hau egiteko, inongo arazorik etzanean jarri, esan zenean, bai noski, eta esan zenean, eta gainera eskertzen dut, ezberdinei ahotsa ematea. Ezberdin sentitzen zareten, Mikel? Ez zentzu hola biktimista batean, ez? Baina egia da gure... Ez dakit nortzu diren ezberdinak eta nortzu... Azkenen deno gara ezberdinak eta deno gara berdinak. Bai, hori gainera oso politia da. Ez, nik esan nizuna zen, batzutan Elizak kejatzen gera nola hitz egiten duten gutaz, baina nola hitz egin behar du modu edukien ezagutzen ez gaituenak. Eta orduan, hau da aukera bat, geuk esateko lasi-lasi, hau da gure ikuspegia. Eta ikuspegia esan da. Hor ez dakit zer egin duzun, Jose Antonio, isili, uste sekretua mantendu egin behar duzula. Salsa zamartzekoa. Ez dut, hola copyright honen... Patenterik ez dago honen. Ez dago. Ez da asmorik gara. Orduan, baimen ematen diogu telebista ikusten duten guzti errepika dezaten. Hori da. Esan beharko diguzu, zer egin duzu hor? Egin dut halako nahasketa bat hemen hartu dut olioa, Oliba? Gero nota diot limoia, tanta batzuk, gero hau da tahini edo sesamo salsa, bai. Gero ura pixka bat ere, bai, harinago ateatzeko, zen gero botatzen diot, hau da garagardoaren legamia. Eta
dugu piperra, Bai. erretxa. Soja ere bota diozu? Baita Hor ere, ikusten dut. hori da. Soja, baita ere. Munduko saltxak ekarri ziguzu, Hori, ai, Bai, dira. denetatik daukagu hemen. Eta uartera iritsi dira denak. Uartera kilera. Bai, Nola? botatzen du saia, ez, Mikel? Bai. Badu. Bai. Esan duzu, etortzen direla onera nerabeak ere bai, Bai. taldeak eta harreman horiek nola egiten dituzue? Egiten dituzue ikastetxeekin, egiten duzue instituzioekin, norekin egiten dituzue harremanak jendea onera hurbiltzeko? Hemen dire, mota ezberdinak. Bata da, guk esango genuena katekesia edo pastoraltza, Bai. hori da, parrokietan dagoen gure ohiko jendeak guk egiten diegu proposamena, eta adibidez katekesia egiten duten bezala ume, bakoitza bere herriskan, gero ja, adin gehiagoekin egiten ditugu bildu, zonalde guztiko. Aha. Eta orduan, 12-16 urte tartean, Bai. etortzen zaizkigu honuntza, baina bueno, esango nuke katekesi modu berri bat egitea. Oso bibentziala dena, eta oso dinamikoa, eta gauz pila batekin. Gero aparte etortzen dire baita ere aurrak eta gazteak, baina ikastetxeetan Sakanako eta Iruñaldeko zenbait ikastola, institutu, eskola, lakuntza, uarte, txarri, altsasu. Etortzen dira honutz hemen dagoelako gune historikoa, Claro. eta aintzinaldea eta erdiaroa ikasten dutelarik, liburutan ikasi beharrean bertaratzen dira. Eta orduan nik alditzen naiz nahiko aluzinatuta, ze adibidez etxarriko ikastolekin hasi nintzen erromatarrei buruzko galderak neuk egiten. Bai. Eta abertze egitura zuten legioek eta euskaldunek nun eta nola borrokatu zuten, eta ume horiek zekiten den. Ara, Orduan. baina hori izanen da etxarrekoa zirelako. Etxarriarrak, baina igual... Mikel etxarrekoa dugu. Baina lakuntzakoak ere baziren, Bale. lakuntzakoak ere baziren. Eta horregatik, claro, polikia da beraiek gero ikusten dituztela, legionarien armak, garai hartako txamponak, zeramika, eta orduan, ikusten da nola, garai batean sakana guk uste izaten dugu, nahiko toki isolatua dela berez, baina bailara hau, 2000 urte edo 3000 urtetan pasoko lekua zen, eta hemengo egitura aintzinaldekoa ziren herriska pila bat baskoienak menditan, altura erdi batean, eta ja erromatarrek ekarri zutenean bere enpakea edo zibilizazio hori, jendea hemen gune erromatarren inguruan sortu zen Arakeli. Arakeli, ezta? Eta orduan Arakeli. Hor gaude orain. Indusketa egin dutenean gure oinen azpian daukago administrazio erromatarra, baina joaten bagera ibai aldera, ja dago dena baskoien etxeak eta... Nik aitua dakat ez dakit egia den, lehenengo telefonoa Nafarroan, hemen egontzala konektatzeko San Miguel Zamartze. Bai, hor garai batean zegoen Arijita kanonigoa, hori zan Korellako gizon ospetsu eta oso jakintsua, eta bere garaian hau bilakatu zen San Migueleko kapella hau. Eta garai hartan hasi ziren ja telefonoa, baina ez ziren sareak. Terminalak ziren bakarrik bi. Eta orduan hemengo mutilentzako oso opari bikaini izan zen zatik. Gatza aztu zaigu, venga, zoaz bera, ez da martzera zoaz, eta etorri, pues hemen daukagu telefono horren terminala. Bestea erreko zen San Miguelen 42an, egon duzan zutean, baina hemen daukagu berri eta mantentzen duzu, Hor dago telefonoa. Nik hori ikusi nahi dut, Ez dakit zuek ikusteko aukerarik izanen duzu, baina nik ikusi nahi dut. Nafarroako lehenengo telefonoa, pentsa. Kuriosoa. Bai, eta kuriosoa egiten zaidana da, egiten zaidana ez, jakineko nuke. Zu etxarrikoa zara, ezta, esan dugu, eta txikitan, suposatzen dut, zure lagunekin eta arituko zinela, gainontzekoak bezala. Nola okurritzen zaio ume bati, apeza izan nahi dut? Bueno, apeza izan nahi dut... Egiten zaidanako, gauden munduan, Bueno, hor egia da, fedea berez da esperientzia bat. Orduan ez da salsa bat daukazula buruan, baizik eta zuk nola baiz sumatu duzula eta sentitu duzula Jesusen presentzia eta bere laguna izan nahi duzula. Hori alde batetik, hori umeetan bizitzen da nahiko uste du naturaltasunez. Gero ja, adinera iristean, nik banuen zerbait adinera zein da? Adinera urte eta ze karrera egin nahi dut. Eta berez nik nahi nuen euskal filologia egin, baina orduan oraindik falta zitzaion karrera hori urte bat eratzeko Gasteizen. Eta
filologia klasikoa, eta nik esan dut, bueno, nik uste dut zerbait goikoarekin badaukadala, eta badezpada egiten dut filosofia, eta gero nola hori lagungarria izaten da teologiarako, filosofia egin nuen, eta esan nuen, zerbait burruma banuen, eta esan nuen, ez dakit seminariokoa nerea nahi Alfonso joan zen seminariora urte horretan, arkitektura karrera utzita, eta ni joan nintzen irakasle bezala Kantabria aldera 4 urtetan. Eta, klaro, nik ikusten nuen nire ikasleekin harremana ez zela maisuaren asoia. Beraiek edu ziren, konsejero izateko nebarra egiten zuten, beren problema kontatzera, eta hori nik garbi ikusi nuen nire bokazioa zela jendearekin egotea eta jendeari laguntzea. Ez soilik klaseak emanez, baizik eta bizitzarako lagunduz. Eta hori garbi ikusi nuen. Aklaratzeko joan nintzen Santiagora nire anaierekin, oinez, horregatik hasita. Aklaratzeko? Eta esan nion goikoari, bueno, nire bidea peza balin bada, hor daukazu aukera. Horregatik, Santiagoraino, zerbait balin bada esanen didazu. Eta hor bai, bidean ikusi nuen bazegoela zerbait, eta handik. Santiagora joan ez bazina? Santiagora joan ez bazina? Bueno, urrengo urtean oraindikan gehiago ziurtatzeko joan nintzen nire senideekin Italia zeharkatu denuen. Eta joan ginen Asisera oinez. Ara? Eta han ja San Francisco Asisekoaren mendean ja sentitu nuen halako konbentzimentu bat eta poza bat. Eta, bueno, ez zaite oraindik. Eta hortik aurrerako pausoak zeintzu dira? Egiten, esaten zut ez jakintasun guztiagatik, ez da, interesatzen zai gainera kontatzea. Orduan, lehendabiziko lan izaten da, zuk esaten badiozu Elizari, zuk apez bokazioa duzula, lehendabizi hori egin behar da aztertu. Aber zuk ze motivazio dituzun atzean. Nork egiten dizu azterketa hori? Pues hor badaude pertsona batzuk prestatuak, eta ikusi behar dute adibidez. Neri gero tokatu zain lan hori egitea Jose Antonioekin. Karo, nik badaket Jose Antonio 17 urtekin etzela peza sartu. Orduan, Jose Antoniok sufritu zuen nerekin prozesua. Ara. Baina nik egin nuenean prozesua, karo, hor ikusi behar zaituzte zutzerala normala. Osa, izan behar duzu kapazidadea hartzeko, emateko, eta hori aztertu behar da hor badan askatasunik eta benetako nahia. Ikusten bada hori badala, filosofiako 2 urte, nik ja egina neukan. Karo. Teologiako 4 urte, eta gero hor ere aztertu egiten da parrokitara joanez, galdetzen zaio jendeari, ea ikusten zaituzten zerbitzari nortasun batekin. Jendeari, esan nahi duzu, gero Elizara eta, joaten diren hoiei? Eta kanpoko, zuk izan behar duzun harrera kanpokoekin, pobreekin, xaharrekin, problemak dituzten personekin, zuk ikusi behar da, zu hor harreman horretan ongi zaudela eta hori dela zure bizia. Hori ikusten bada, aurrera. Erabakitzen da baietz eta katedrala ere ematen zaituzte eta obispoa jartzen dizkizu eskuak buru gaine eta aurrera. Eta galdetu bari Jose Antoniori orduan, prozesu hori zuk bizi izan duzu Mikelekin? Sufritu izan duzu Mikelekin. Sufritu! Kontatu eguzu pixka bat. Bai. Bueno, nik ere... Pero, bera hemen orain aurrean dugu, ez dira zu gauza txarrik esanen? Nahi baduzu ba, no? Ez, lasai. Ez, den bezala. Nik ere nuen pentsatzen, ez? Zen, zuk ez duzu 17 urtekin hori erabaki, beranduago etorri zaizu. Bai, ja, banikun, 7 urte, banekin ja. Ez da normala izanen, ez da? Hor, nire esperientzia da, benetako bokazio bat, benetako deia dagoenean, dei hori jaso duenak ez daki hori oso ongi eramaten eta verbalizatzen. Orduan hori oso sintoma ona da. Zerbatek esaten badizu, eta hori tokatu zain. Nik bokazio badaukat eta niri jauna deitzen zaite onera, eta eginen dut haut. Adios. Ez. Esan duzu hemen zaudetela biak, baina biak bakarrik ez zaudete. Zaudete Mikel, Jose Antonio eta Guadalupe. Guadalupe lekamean hemen dago zuekin, 3 bizi zarete hemen. Izan ere, Guadalupe hemen etorri izana 2005an. Mira. Etxea ireki zenean... Ari gara Guadalupe hitz egiten, eta daukagu hor xixatzen, hor izkutuan daukagu, dena kontrolpean dagoen ikusten. Gero aterako da, zer maia uste du berak pasatu behar. Bale, erakutsiko dizuegun orden Guadalupe. 2005an bera etorri izan etxe honetaz arduratzera, ni zuzendari bezala Iruñan bizi nintzen, eta noiz behinka etortzen nintzen hemen laguntza bat emateko, seminaristak eta ekartzen dituen hemen orain izugarrizko larategi politia dena
tratorkada batzuk malkor eta aitz eta harri eta kentzera, margotzera, gogoratzen duzu, ez da nola margotezen dituen hainbat, trabajos forzados esaten izana. Ni beraien arduraduna nintzen, eta udatan eta asteburutan etortzen ginen lanera, baina hemen bizi izana zen Guadalupe bera. Eta orain dela 2 urte, pasatxoia 3 urterako goaz, gu hemen bizi gara, eta orduan, Zamartze bilakatu da espiritualidade etxea, eta baita ere pastoral etxea. Hau da, parrokietako ekintzak eta hainbat gauza egiten dute. Oso ongi. Bueno, jarraituko dugu pixka bat? Zer da egin behar duguna orain, edo zer da falta zaiguna? Orain hasiko gara plateratan banatzen letxuga, puskatu, gero hori. Eta gero egin behar dugu ere izokina? Bai, gero ondoren izokina egin dugu olio pixka batekin, eta gero botako diu erromeroa daukagu, mungo bertakoa. Bertakoa, lehen ikusi duguna, hor, kanpokaldean. Bai, ona daukan. Gero baita ere botako diu hemen daukagu, hau, Ezkaia. Bi horiekin eta piper pixka bat. Oso ongi. Galdetu nahi dizuet ere bai, zuen bizitzan tartea, esan diazue gauza pila egiten duzuela, baina izanen duzue zuen tartea ere bai, zuen afizioak, ze egiten duzue? Gazteago nintzenean pilota, pala. Gazteago zeinenean ez? Nik uste orain ere elkartzen zarela beste 3 lagunekin, enteratu naiz. Atzo oraindikan esan zidan Txisko, Mikel, urrengo partida noiz daukagu. Nik badakit aritzen zarela. Bai. Laukote bat baduzula eta horri biltzen zaretela. Ginen eta berrazten geran berriz anaiakin, Txisko eta gero baita ere Irurtzuneko parrokoarekin, Carlosekin. Pilota etxekoa Aimarren lehengusua da, bera. Aimarro lezanen lehengusua, eta berak etxetik ere izanen du pilota sena. Beti izan dugu txikitatik afizioa. Baina pilotan aritzen zarete. Orain egia esan ez. Zu bai. Hori nire afizio nagusia da, desbrozadora eta belarra moztea. Hor daukat nik nire baina hori ez da urte osoko lana, Mikel? Hemen ia bai, Bai. Hemen beti bada zerbait egiteko, bai. Eta gainontzeko afiziorik baduzue? Nik baratza. Baratza. Baina Zamartzetik kanpo, esan nahi dut. Ez duzue besterik. Musikariak, era, txistularia, atabalaria, korupalaria. Eta zeiten dituzue, kale gira Zamartzen barna? Guadalupe dantzan eta zuek txistulari eta atabalari? San Miguelen jo genuen azkenekoa. Bai? Erromerit batera, eta gero San Miguelekin Iruñara joan ginelarik, prozesio batean Iruñan, horraritu ginen biok aldean zarrean, Joxanton bere atabalakin eta nitxistuarekin. Eta orduan ere... Beti joaten zarete horrela jantzita? Apeza bezala bai. Bai, beti? Beti... Hori da zuek nahi duzuelako edo da eskiztu... Oso galdera, bai. Nik garai batean apestu nintzenean pentsatzen nuen hau zela oztopo bat. Eta orduan erabaki nuen jaztea, esan dezagun, normal. Bai. Baina, klaro, tokatu izan duzai gero honi adibidez San Miguelen egotea, hainbat eta hainbat jente dago, apez baten bila, eta orduan, nola bai da... Identifikatzen zara, eta orduan jendea badakizu apeza zerala, zati asko eta asko daude, igual nahi duten azure gana jo, zerbait galdetu, eta niretzat horrein erosoagoa da, niretzako, nire lanerako eramatea, ez eramatea baino. Eta lehen esan diazue, zaudetela besteei laguntzeko, besteekin harreman horretan, eta pixkat, zuen kezkak zeintzu dira gaur egun, bizi garen mundu honetan, ikusirik nola dagoen dena, baina ez bakarrik politikoki, orokorrean diot, Nik esan nuke gure garaia dela, izugarrizko posibilidadeak dituen garaia, zedozein persona duzkan medioak eta bidaiatzeko edo informazioa izateko, hori inoiz ez dugu amestu ere izan posibilidadeak hori direnik. Baina nire kezka izaten da, gizartea askotan badirudi dagoela montatuan jendea bere baitan bizi beharrean kanpora bizitzeko. Orduan, nire kezka da nola jendeak konturatu gabe, manipulatu gaben, eta urteak joan etorriak, jendeak esaten zaiona, kanpotik esaten zaiona, barneratzen du pentsatu gabe, eta botatzen du. Orduan, uste dut erronka gaur dela,
jake oso gizarte irekia den eta hori oso positiboa den, saiatu behintzat jendeak pentsatu dezala. Bai, ez gaitezen robotak izan, ez? Zuk esaten behazu, eske Mikel, nik konbentzitua nago, nire iritzia da, honengatik eta honengatik. Oso ongi. Nik esan dezakegu, ez nator bat, honekin uste dut hau behar duela bestela izan. Baina badago abia puntu bat, harreman bat izateko eta gero bizitza bat bizitzeko. Baina jendea balin badago robotizatua, automatizatua eta erantzunak badire, sartu dizkiotenak, berdin zait, zentzu batean edo bestean, hor zaila da pertsona horiek gero gizarte justuago bat edo baketsuago bat edo ikiko. Hori kanpora begira. Eta gero barna begira elizan iruditzen zait guk esaten dugunok kristaua garela, gure erronka da benetako Jesusen jarrerak eramatea, adibidez. Nola da posible esatea kristaua garela eta gero ez bizitzea maitasunean eta barkatuz. Eta katekesia emateko modua, esan duzu aldatu dela ere bai, praktikoagoa dela, eta mezak emateko modua edo elizaren egitura edo hori ere elitzateke pixka bat aldatu behar diot ikusita gaur egungo gazteria ez dela apenas elizara baten. Ni ustez, elizaren problema ez dire gazteak. Ez, baina esan nahi dut. Gure problema da gure adineko jendea. Bai? Bai. Eta nik ikusten ditut gazteak asko zirekiagoak. Osea, badago orduan tarte bat 40-60. Bai, orduan nire problema gaur da kristau elkarte bat ez bada benetan elkartasuna, komunitatea, ez dauka edertasunik. Da oso grisa eta ez da erakargarria. Orduan gauza ez da marketinga ikia, haber nola etortzen diren gazteak gure gana. Gauza da, horruz joaten garenok eta hor bizi garenok, gure estiloa behar dela izan oso propositiboa, guk ateratzen gara hortik eta igartzen zaigu oso ongi daudela. Eta nahiz gutxi egungo bat izan, gure lana da, saiatu datozen urteetan, Elizak egin du, 50 urteetan egin du beherakada Nafarroan. Nafarroan joaten zen 185 mezara, eta gero kontzilio ondoren, ez kontzilioaren kulpagatik, ondoren, Europak jaso dituen mugimenduetatik, orain Nafarroan asko jota goaz mezara 185. Aldea handia da. Baina nire kezka ez da 15 izatea edo 55. Nire kezka da gaudenok benetakoak izatea. Hori gertatzen denean eta kristau elkarteak biziak direnean, badaukak kapazitatea gazteak eta gazteak erakartzeko. Badira beste bigai ikutu nahi ditudana bukatu horretik, eta bada emakumearen papera elizan. Zeren orain arte bintzat izan da oso gizonezkoen mundua, emakumeak egon dira, baina egon dira beste maila batean, esan dezagun, ezta? Nola dago gaur egun? Lehendabiziko lana nik esango dukena da, historia aldetik gauzak dire gure ikuspegian. Nazareteko Jesus iritsi artean, emakumea kultura guztietan beti egondua menperatua. Nazareteko Jesus izan duzan lehenengoa, bere ikasle talde estuan, emakume talde bat izan zuen. Lehendabiziko kristau elkarteetan beti bataiatu bezala elizan duintasuna ematen du, elizan tope-tope-topea goian da bataioa. Bataioak bilakatzen gaitu gizon eta emakumeok berdin, jangoikoaren seme eta alaba. Hori ez da beti horrela bizi, hori baita ere ulertzen dut kritika hori. Baina benetan gure ikuspegia elizarena da, emakumearen duintasuna gauza bat dela, eta gero emakumeak jokatu behar duen rola edo papera edo lana da, beste dire bigai lotuak, baina ez dire gauza bera. Nortasuna gauza bat da, eta gero zer egin dezakezun beste bat. Zuk diozuna da, apezok egia da klerikalismoa izan dudala gaixogetasun bat, eta konfunditu ditugu gauzak. Orduan, ni balin banaiz eta goxanton bagara apezak, gu gara kristauago bataiatuago baino. Eta orduan ikuspegia gure ustez da kontrakoa. Gu gara espropiatu batzuk, Jesusek hartu gaituenak, eta esan digute, orain, zuek ez zerate, zuen biziaren jabe, eta zuen lana da beste alde egitea. Orduan, guretzako hori da ministeritza. Eta latinez minis esan nahi dut garela gutxio. Ez da magister, bestea baino gehiago, minister baizik. Orduan, gure ikuspegia da, asko dagoela oraindik landu beharra emakumearen partaidetza elizan, zezu ikusten baduzu meza bat, meza arrunta bat, daude 3 gizon eta 60 emakume. Orduan, nik horri zei irakurketa egiten diot. Emakumeak askoz zentzu horretan sakonago eta espiritualago zaretela,
gizonak erlijiotasuna mugatzen dugu nolabai praktika batzutara, eta orduan Elizak ikusi beharko duela aurrerantzean baita ere emakumearen ekarpena asko gehiago aprobetxatu behar dela. Bueno, majos, hemen geldiri gaude. Litxua garritua, baina hemen jarraipena egin beharra dugu, eta bukatu beharko dugu guztia. We are the dead south who came across the sea to take back our lives and leave this land of misery. Our will is our weapon, our hearts forever bound. Come on now, tilt your bottle back and let's go grab another. We are the dead south who came across the sea to take back our lives and leave this land of misery. Our will is our weapon, our hearts forever bound. Come on now, tilt your bottle back and let's go grab another round. Tilt your bottle back and let's go grab another round. Tilt your bottle back and let's go grab another round. Maia prestago. Eskerrik asko, Guadalupe, eskerrik asko. Honegin, txin-txin, txin-txin. Joe, ze ongi gauden zamartzen. Mila esker, Hau da lujo bat, zamartzera etorri eta horrela zaintzea. Nola ez. Hombre, Mikel, Jose Antonio, eta Guadaluperi joan zaigula, mila esker eman diguzuen tarte honengatik. Ez dakit zerbait gehiago esan nahiko zenuketen? Bai? Gonbidatu. Etxe hau eta Goiko San Miguel irekiak daude. San Miguel beti badago norbait erakusteko santutegia eta joaten direnei atenditzeko, eta naiz hemen zamartzen gu ez egon, bidea irekia dago, mendizale asko kotxea uzten dute hor, ze badakit beti seguroago izaten da hemen. Eta hemen ikusi dezakete beti Elizako atari ikusgarri hori, erromanikoa, eta badago baitaren Nafarroko gobernuko karteltxo bat, eta esplikazio batzuk ematen ditu, lorategia ere jardina politia da, eta orduan gonbidatuak behintzat bisitaldi bat naiz gu ez egon beti irekia dago. Baina baldin bazaudete, badakit, esker honez gainera azaltzen duzuela, azaldu beharreko guztia eta esplikazio guztiak eman. Hori gertatu izan zaidalako, honera etorri eta zuen azalpenak entzun. Beraz, eskertzen dizuet, benetan, Eta zuek badakizue, etorri zamartzera, etorri San Miguelera, eta datorren astean nor ezagutuko dugun jakin nahi baduzue, betikoa, ez utxik egin, Aio. Listo, orain bai hasi behar garela jaten, Jazta. Bale, txintxin bat egin behar dut zuekin, venga. Hoixe. Ale ba, osasuna eta alaitasuna. Hori da.